zorion eskaintzen. Beste urte berria duzulako hasten, baietz asmatu zena dituzu betetzen, zergatik ez ditu Txaloka kontatzen. fuerte, fuerte. ¡Ama! ¡Ole! ¡Hogeita hamar! ¡Hogeita bosta! ¡Hogeita hamabi! ¡Hogeita hamairu! ¡Hogeita hamalau! ¡Hogeita hamabost! ¡Eta hogeita hamasei! A ver. Zein nahi zenuzu? Putz egin. Ah, putzekin nahi zenu? Hori megi. Txoin, txoin pixkaterik, hauek zati txikiak diate, txoin. Txoin, pixkata hundiago emango izut. A ver, abesteko diogu berriz. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak maite, zorionak beti. Txaloka orai! Ze goxua, Ema! Txaloka zenbatzen denak, Zarra dan, Maider, ja! Ia, oxigeno galenatu zapari. Irati, zer eman dizu tristura, matxoia izarra ikustean. Karen, gasa. Pikachu! Luisa, zu jandezu, itxoin. Goxoala o txokolate tarta? Ai, ja jandezu! Baina, oso goxoa, oi! Oi! Leia, Mario! Ula! Mario, txokolate, kontu zen! Irati, itxoin. Itxoin? Mama! Que guarrada! Ah, ze guarrada! goxua lago, Mario. Chupatu ondo, Mario! Txokolate data! Zein okurritu zaio olako txokolate kartzea? Baina Maiderri? Ez da zaizu gustatzen, Maili. Goxua dagota. Nola ikin da? Txokolatea barruan sartu? Txokolate normala? Ez. Tableta, ez? Tori. Mikel, nahi dezu tarta? Gutxi.
Txukuño jarreko nagoni honek. Gaur ikastaro dauketela, Venga, Jan. Nero beste txokolateak. Hartu, hortik. Izarrarekin egiten dezu horrela. Nero beste txokolateak. Balima dago plateran hartu dut beste. Erik, segi txurria. Bitu Martina. Iturrira. Atzera maitia, bestela. Hemendik jugu. Hartu, bai, baina bestela asko hurbiltzen baldin bazara, zikindu egingo zara. Joe, Martina. Lutxi, Joan iturrira. eskuan daukazu. Iturria. Hau da nire eskua polita benetan, hau da beste eskua polita benetan, hau da zure eskua polita benetan, hai! Trula, trula, lai, koroan alai, alai, trula, trula, lai, koroan alai, alai, hau da nire besoa polita benetan, hau da beste besoa polita benetan, hau da zure besoa polita benetan, ai! Trula, trula, lai, koroan alai, alai, trula, trula, lai, koroan alai, alai. Hau da nire ukondoa polita benetan, hau da beste ukondoa